Zatik, juna izen bozkatzea. Egitza itelako azola arriba dela, oain arte ez dela apostuikin. Gutxinez planteatu indela zaborrakiko arazoa daula, erantzun bat oain bat, atea, obestia mintzat, ona izan dela. Ba, erraztuek jan kontra nolako, da ikuste dalako beste posioa batzu daudela. Atesatekoa, adibidez, eta asko sobeto joekitxo horre zilatzeala, eta... Ba, ez dira, arrausketa inpostatuko iguelako, eta, bueno, igual pauso txiki bat zengoa, baino... Baina pauso bada. Ba, ez dira, ba, arrausketa ez daulene. Importantia dalako horri antzako, ba, gure nahia, ez de, jakitia eta... Motzean, ba, beharrezko ikusten dalako, boskatzia. Horrelako aukera gutxi izaten dialako, eta aukera horiek aprobetsatu behar zatek. Ba, ni bozkatza etorri naiz, atezatekoan kin guztiz ados naholako, ez? Zaborretatik han euneko laro gehia bertziblatzea lortu deu, eta horrekin aurrea jarraitu behar deu. Botua idagokionez, atezaten, zutegin, adibidez, mai batean, atezaten alde 540, egondu ya, edukientzien alde 350. Eta baita gaurko herri galdeketan ere, parte hartzeaz, ahoa betetzen zaile, geure kabuz erabaki dugula esan nahi diegu. Zuldarrak erakutsi dugu, kolorerik gabe, arazoari osotasunean, osasunaren alde, heldu egin diogu. Beraz, zorionak eta arretu.